Poliziako kapitaina naiz. Begira, lapurero batzuk ditugu hirian zehar lapur batean. Hiriko jendea kalera ateratzeko beldurrez dago. Zerbait beharra dago eta azkar. Lagunuko aldiguzue harrapatzen? Ondoren, ardunen joango gara. No sé. Poliziako izkuntzeran zen, gure laguntza behar duen ziren. Bai, eta zerta lagundu bat duguna? Ez dakit, ba. Lapurero batzuk omen gabiltza irian zehar lapurreta batean. Ongi, nire joan naiz. Eta ni oso kasu interesgarria dut. Eta nik ere jarraitu. Ez naiz zuetaz egoneri pinatzen. Eta ni ere, aurrezagunan nire karapatzen dut izten. Bai, eta mugazu ilungarrian sartu gintuzten. Eta belduraldiak pasabenuen gogoratzen. Bai, oso ondo gainera, zegaizki pasatu genuen. Beno, ba hori, ez naizela zuetaz gehiagik piratzen. Ez dut lapurro hauek zuengan pena sortarazi eta kobazilo batean bukatzerik nahi. Hori. Mesedez, oraingoan ziren ez dugu erabizatuko. Utsi zuen laguntzaile izateko mesedez. Nik ere joan nahi dut, mesedez. Ikusiko dugu, pentsatuko dugu. Eskerrik asko! Amantxo maitia, zenbat pistatzen dure. Badirudi kutxa hau, arrez bentetako dagoela. Isilduetan gelditu errapatuko gaitut eta. Ez daizu errara egiten bankuan inerez egotea. Badirudi, denak jan direla gula saia zaizantzeko. Ez dakit. Zuzi nahi ez dakiz ez da izildo eta ebili, honik asko pistatzen duen. Basora jago gara eta luperatuko dugu. Eta horrekoan bezala, mamuak agertzen badira? Tranqui, ez larriko, ez zonarekin batera luperatuko ditugu. Listo. aurrekaldiko basara lanetzea. Mozorrotu beharko dugu. Beste izango gaituzte.
daitezke. Edo dinosaurios. Aurreko bazara jarri daiteke.
Lanik ere. Beno, horrela ikusita, bizire